Cachoyoso. Cachoyoni, cacho. Vamos. Os hondo. Erqui. Mira, esto se haga tú, ¿verdad? Ez da zer zurinei hau isatzagatik, deitzagatik. Yo soy Ibaba, mira. Ibaba koazera, futbolaria. Baina, nimazio, urtezpi, bi urte, zaga koazera, okrez baina gozu, lago eta amabosti koazera, ez? Hori da, hori da, hori da. Maiatzakoa, ez? Bai. Ni, lago eta amazazpiko, urtsainekoa. Hori da. Bi urte daramagu diferentzia. Futbolaria zela esan dugu eta nola asezinen mundu honetan. Ba, lagunekin hasi nintzen, lagunekin hasi nintzen gaztean nintzela, eta baita ere bizilagunekin. Txoko bat neuken, eta hor jeste ginen bera hiru bat lau lagun, da hor ibiltze ginen, da gero baita ere lagunekin bai ikastolan, kiroldegin, ibiltze ginen. Txiki-txikitatik eduki duzu baloia hanketan, ez? Bai, txiki-txikitatik. Hortzen naiz, garajen eukitzen nitu ez dakit, amar bat baloi. Abai! Bai, eta hor eukitzen nitu, hor ibiltze ginen, da beti baloiakin ez, baloiakin etxen, ikastolan, kirolde egin, da beti mundu hortan sartuta. Zeuk importanero klubea hasi zinez? Ni hasi nintzen Uzturpe ikastolan, Uzturpe. hoi da, lagunekin ba, hirugarren mailan, ez da, 8 bat urtekin. Da, gero, hoxe, gero jun nintzen Tolosa, urte hortan ja Realekin hasi nintzen torneok eta jokatzen. Hortik ba, hoxe, infantilek, kadetek, juveniek, eta gero zeitu ziaten urte bete divisionetiken bigarren B maila Real Unionea. Eta gero berez esan sabotatu nintzen, Realea, Real Behera, bi urte hon nintzen, gero Melillara jo nintzen, eta gero hortiken Amorebieta, Arenas, Portu eta horten lagunaken. Nolatan eraman duzu klubetik klubera transizioa, nola eraman dituzu aldaketa horiek, ze klubu guztiak ez dira berdinak izango, ez? Hori da, arrazio guztiak oso hasieran, ba, hoxe, niretzako aldaketa handi nahi izan zen juvenetik bigarren B maila erralunera pasatzea, zen normalen beti biltzen izan era dinegokin urte bazarragokin, eta gero bat batean, ba, 18 urtekin erralunera jun da, 35, 32, 36 urteko jokalariekin jokatzen hastea, ba, pixkoat, Pentsa. bai, niretzako zerbait berria izan zen, eta hasieran adaptatzea kostatzen zaitena, baina gero behaien laguntzakin ba, asko zerrezago zaiten. Eta etapa oso gogongarri dauket, eta asko azkenenetzako ikaskuntza handi bat izan zen. Zer eman duzu futbolak? Futbola esperientzia handia eman dit, esango nuke naizena, asko ikasiet, erakutsi nite bai, eta batik bat pertsonak ez. Pertsona bakoitza azkenen ezberdina eta denetatik ikaste du zerbaite. Da, oango harremanak, asko honetako alde positibona hoi da. Bertako lagunak. Lagundu duzu hauetan futbolak ez? Bai, asko lagundu dit. Tipa da, hoxe, lagunak iteko, bizitza ba aurrera eramateko, ni beti futbolakin egon naiz murgilduta, egun guztin zehar azkenen ikasketak eta gero beti futbola, mugimendu osoko pertsona naizenez ba asko gustatzen zait eta buruare bai despejatzeko eta hor niteit, eta nire jasan futbola ba bizitzan ba asko maditu. Ez lea hasiko emaitzekin irabazitako partiduak izan jazu zer eman dizun futbolak eta suposatzen dut
Ege, jasoko zenula alako elutasun puntu bat, ze zure patalneak ege, zu baino adinagoak izango ziren ez, haungiago edo. Bai, handi gok ziren, baina... Baina ondo, denetatik azkenen esan izten ari, no? Lehenet, azkenen futbolako xe, heldutasuna eman dit, ikaskuntza bat, eta... Ez dizu, azkenen denetatik ikasiet, eta oso pozik eta arro nahu, ba, eukieten ibilbideakin. Ezen jazu, zer egin dizun, baina, jazu gentzat, zer da futbola. Ba, futbola ba, bizitza esango nuke, azkenen ba, hoxe, beti lagunak, azkenen nire ustez futbolak eman ditela bai eukitzea ba, bain duten lagunak, kuadrilla ere bai, da, nintzako ba, esat izu biztan, ba, futbola oso, oso gertutik eman dut, egunerokotasun bat izan da, eta esango nuke, ia denez bali bai izan da, bizitzak parte handi bat futbolakin, futbola aukiet. Zaten kokatzezea partidu batean behin zelaiega egiten dakoan zein da zugel burua jokalari bezala. Alde gauna, nire elburua futbolari bezala? Oantxe horta esango nizuke egunetik egunea, egunen disfrutatzea, gozatzea. Bai, entrenamendutan, bai, bestoia sartzen nahi zenen, eta aldekokin, gozatzea, disfrutatzea entrenamendun, eta gero hortik aurra, ba, bueno, gero taldeko helburuko egiten ditu, ba, hoxe, ba, batzutan, ba, playoffa jokatza, eta bestetan, ba, mantenitzea, baina nire helburua pertsonalki, ba, hoxe, disfrutatzea, da, ikastea, eta alik eta jokalari eta pertsona hobea izatea. Nik uste horrek emango itela, ba, lortuko ten bidean helburua edo maitza iristea. Eta gainera, okerezu baina batzu atzelaria zera, atzelariko postu batak azu, ez dakit pike hori egongoan atzelari edo aurrelari enatean edo. Bueno, partioan azkenen beti guksatu dugu ba, duelo individual asko zegila ez. Hanik asuntan atzelaria naiz eta beti ba, aurrelari batekin egon behar dut norgehiagokan. Azkenen ba, saiatu behar dut, ba, bea ez pasatzen edo bintzat nik bea ondo defenditzen. Pikea, ba, azkenen pike sanoa, baina azkenen ba, normaltasun ez ematu dut eta azkenen baki gugu dena futbolari gala, futbola laure lana. Azkenen pike, baina sanoa okitzu dugu. Pika esanoa eukitzen zuen, baina beste aldetik ez nuke polemika batean esatu nahi, baina publikoa. Nola agotu beharko genuke publikoa futbola. Zerbeti batak izu, beti daude animoak, pareak, umorea, baina beste alde badaude apustuak, alzerreak, burukak, futbolari bezala ze inizielo aholko emango zenuke kasu horretan. Ba, zire esan nuke, azteko eta behin, jokari bezala hoi kudeatu behar duzun zerbait da. Bai. Jokari bezala, azkenen bakizu guri balatuko iguela, ba, iteu lanangatik eta emaitzangatik. Da, beti ez daula bagune iteun emaitza lortuko. Taldea ondo joanen da emaitza ona lortziteunen, ba, jendea bakigua umoretsu daula, animatzeko, gogokin. Eta gero ba, ez dienen emaitza korren onak ateatzen, ba, bueno, betire bakizu, ba, esikibire izuela publikoak. Da, azkenen normaltzat ikustet, esigentzia hoi, azkenen behaiek guri ikustea jutilako eta nahi duelako behin taldealik eta goena hotea. Dan ikuste ba, esigentzia hori, publikoen esigentzia ba, guri ondo tortze egula eta beti ere motibatu, gogokin hartu eta beti aurrea. Beti zoaz
guztuk batxiruta, ze kanpotik jokatzen ikusten zeltuztegu, eta askota niriez baina gizatea pekeatzen du jokalarien bizitzea dara ideal dela muagote, eta ez zuek ere egunak eukiko dituzue, ez? Hoi da, gu azkenen pertsona geha, eta azkenen guke bai gure gauza dauzkeo futbolatik kanpoa, baina azkenen baki gure profesioa jende aurrean dela, irekia dela, eta saiatu behar duena da, ba, etxeko gauzek edo kanpoko gauzek, behin aldagela sartu eta hor konzentratu gurea, alik eta gauzeko nahiteko, eta gero ba, asteburuko partidua alik eta ondoren izteko. Eta duena, azkenen partidua, ba, bueno, egun batzuko behar izatea okerrago, baina izatea izut, behin partidua itxita, konzentratuta joan behar dugu, bakoitza alik eta maila hobena erakustea, eta motivazioa, gogoa eta ilusioa jo izan zego inoiz falta. Zer da zelai bat zuretzat? Aldero, na, zelai bat netzako. Hemen, holako galderak egiten du. Ba, zelaia, zelaia esango nuke ilusioa ez, zelaia ikusi eta behik egitzezkizu ez. Zelaia mota ezberdinetako daude, ba, naturala, artifiziala, estadiok, zelairako ez da diferentea da, baina baloia berdina denontzako. Adai? Bai, denontzako baloia berdina eta saiatu behar duena da, ba, hoxe. Saiat, jotegian partidu bakoitza, ba, alik eta ilusio ondinakin hartzen da, eta motivazioekin ez, azkenen, ba, hoxe esan ditzena, futbola txiki-txikitatik ibina izan zerbait da, da, bai, beti eozin kanpota joan da sartzaizu ja, gogo, ez? Jolasten hasteko eta disfrutatzeko. Zelaitik zelaiera aldaketa nabendituko duzue gortez ere belagangatik, ez? Bai, hoi da. Hoi da, jokatze dugu bai artifizialen, gautxo asko aukela, bai naturalen baino euri asko indula eta ez da hola oso ondo zainduta, lokatza da hola, edo estadio oso na belarra jarki da hola, edo dimentxeko ari ezberdinak zetea, eta azkenen ba, gure helburua dana da partidu bakoitza hasten zehar aurre ikusi, nu jokatuko dugun asteburun, eta gero ba, alik eta ondona egokitu partidu bakoitza. Gauza hauek, ez esaten du, zegatuk, bete gauze oitu eta emaitza, eta gauza hauek emaitza, baina altzetik zaindu beragia, bero emaitza bat logutzeko, ez? Hori, azkenen guk planteatzeiteu partiduk, astelenetik, aurreko urrengo partidua jokatu eta ja astelenen ja entrenamendua jutea eta ja larun bate edo igandeko partidua bidea gado eta bakigu partidu batetik bestea ikeragarri aldatzen dela. Eta jokatzetik naturalen ba, urrengo partidua artibizaren daukezula eta ja inbarrezuna da egokitu. Hemen ja ba, baloia bote gehioki jungo da, kanpo txikigoa izango da eta baloi zuzen gehiongo die, orduan ja, astelenek izaitu batzu ja, egokitzen gero partidua alik eta ontoan izteko eta ja, konzentrazio maila bat zero garren minututik ja edukitzeko, ez partidua gainentzkaiteko, oso nahi ja sartu behar duzu partidua aurrek usta ze eukiko duzun. Jo baina, horrek izan dezakegu ziklo bat dala, estetik aizterako ziklo bat. Eta horrek ere jokalatien gan estres muruko bat eragin dezak ez, ondo kudeatu jakin ezkero ez. Hoi da, estresoi azkenen ba, presioi bakoitzak onartun behar du eta jakiten eraman behar du. Azkenen lehenengo mailako kareako hor daude presio maila hori ondo eramaten dutelako eta bere burua oso ondo
oso ondo kudeatzen dutelako. Ba, saiatu da zuna zu jokalari bezala, presioi alik eta ondona eramaten, eta hoi lanketa bada, azkenen egunerokotasun lanketa bada, zure buruak nien behar dezuna, inok ez dizuna erakusten, eta saiatu behar dezuna da, zure rendimendu alik eta altuna izateko, gauza horiek, baitare, entrenatzen. Eta ez zekotan, bakarri da ere hori jokalariak ere, nabirituko du ez zentasunen bat eta jo, nahiz eta talde bat duki bakarri da ere momentuak ere, nabirituko zenetu zailtasun horietan, ez? Baina, zailtasunak, bizitzen bezala zailtasunak futbolen badaude. Zertu gozuna da zailtasun horietatik ikasten. Azkenen zailtasun horiek bai balio izue. Balio izue azkenen ikaskuntza bada, prozesu bada futbolekoa. Eta azkenen zuri futbolari bezala ba hobetu ite izue. Eta azkenen ba hoxe ikasin behazu, urrengo baten pasatzean han, ba aurreiteko eta egia esan ba bizitza hola da eta beti aurra jarraitu behar da. Zera baloi bat zugetzen? Baloi bat bizitzan eman dizkiten esperientzi mordoa da. Baloia ikusetako goa sartzen zaitena, ilusioa, eta balio horrekin ba, gauz polik asko inei jutenak. Gero gauzak hobeto okerra bat atzea daude, baina beti balioeko eta beti sortza izu ba, mugitzeko goa, jolasteko goa, eta esango nuke hori senetzako ba, motibatzen diten zerbait dala. Begira zer gauzak politak esan dituzun baloi baten gatzuk, ezea, edo no, ez egineteke gai izango, olako gauzak, ez aitega, nabaita, baloi bat, zube, eguneko kotasunean elementu edo ezer bat importantea dela, ez? Bai, hori azkenen baloia da gutzako dena da, gutzako da erramenta funtsezkoena. Eta esnatzen naizenetik bai hortxe dauket, baloia, gaur entrenamendu dauket, eta azkenen futbol hoxe da, baloia, eta netzako ba, bizipozagoa da, esatzen dut eguneroko tasuna beti ba, futbolea dihoa bierauta, eta iteten ekintza asko, ia guztia, futbola bierauta da, orduan netzako azkenen baloia eta futbola da ingura dut adon guztia, ba, esan nahi handi dago. Futbolitikan po, okerrez baina ikasten aizea, ze ikasten zu. Ba, bantxain naiz, magisteritza aurrezkuntza nahiten. Ai, hemen Donostin UPV-en. Nolatan. Ba, bai, ba, hasi nintzen, batxierra inun, da gero inun goi mailako gizarteratzea. Terrazion soziala erderaz. Ba. Eta gero, futbolen jarraitzen aina etzen ez, basa nomba, bueno, jarraitz ikasten segituko eta. Eta, esan nomba, ba, irakaskuntza aldetik gustatzen zait. Eta, atxe hola, ba, umekin da, familikin da, nahi dut bertatik ebai lanin, pixkoat, enteatu gauzen hola dauden, da, egia esan, hau bigarren gurtea, eta oso gustan nabil. Oso gustan, oso gustan. Berakazu, elburrik kabela honetan edo. Lehenengo elburue da, ni pertsonalki ba ezitzea, da lik eta gehien ikastea. Gero ikasle, irakasle eta familiei laguntzeko. Eta gero beste elburua izango zen, bai alan mundu ibei da, ba, hoxe, ba, ikastola eskola baten sartu lanin, da gero ba, alik eta, ba, ezik eta hezkuntza maila hoben ama, ba, bertako mei. Nekatzen bat, egin zen dizu.
esperimentala, galdera, esperimentala, zera galdera esperimentala, nik bi arloak nahiztuko ditut, eta zuk egingo duzu lotura bat. Asmatu behar bat duzu, asmatu lasai, edo pentsatu momentuan edo, baina zer lotura egingo zenuke futbola eta aurrezkuntzaren artean. Lotura ikaskuntza. Ikaskuntza. Ikaskuntza bat, azkenen futbolantzako ikaskuntza balako, eta aurrezkuntzare ikaskuntza balako, eta gero, esango nuke, pertsonak. Bai, azkenen futbolen beti pertsonakin hau, eta umekin hau, beti pertsonakin nago honez. Eta azkenen, harremanoetatiken, lotura, esango nuke. Lotura azkenen, umekin lotura daukezulako, giro bat, laguntzak dauzkezu, ematen dituzu, eta futbolare bai, ba, harremana die, beti pertsonekin zaude, eta gero ere, azkenen, ba, laguntza daude ez, beti okitzetxe, ba, momentu hobek edo grago, baina beti zaude pertsonen artean, da netzako garrantzitsu nahi da ez, beti pertsona bako eta mundua da, eta pertsonetik asko ikasten da, eta izango nuke lotura azkenen Asko, hori dala. asko ikastea, Hori da. pertsen dut nuke asko ikastea. Eta gaina gustatzen zen pertsen agatik jasotzea eta ikastea. Ze musika entzuten duzu, Josu? Ba, oaintxe denetik, baina egia esaten erazu bain, ba, igual partidoa dena aurretik eta, ba, justo zuela dauketena, Brigada de Loco asko entzuten dut, bai. Eta gero ere beste, justo zalekide batek, bai, roten daula jartzeu. Da, euskal musika bain asko entzuten nahi nahi, eta, ia esan, gero asko ere bai, gaztea, irratia entzutete bai, irratia ezberdinak, eta bai, ia esan, musika zale naiz, bat ipako txen daula. Irakurtzen zu, lehuak. Irakurtzen dut, baino denbora duketenen. Saiatzen naiz gauetan daula zerbait irakurtzen, orain azterketakin nahitu naiz eta gutxixio, baina bukatu jo eta berberri ze astekean irakurtzen. Gu dena dela jarraituko zaitea, animatzen zu, bai fugolan zaba, hau ezkuntza dena almartea, eta mila esker, etortzea gati benetan. Eskerrik asko zuei indako elkarrezketa polit honen gatik. Bizaldeko diago gubaiko zilei. Muxo ongi bat, no da jente. Muxo handi bat, aurra zerka da, erte!